Gaur, gatazkaren biktima berri bati negar egin beharrean gaude. Antxon Troitiño, indarrean dirauen salbuespen espetxe politika horren ondorioz hildelako. Etaren violentzia desagertu zen, aspaldi desagertu ere. Baina espetxe politika kriminal horrek sufrimendua eta heriotza eragiten jarraitzen du hemen eta orain. Euskal gizarteak aurrera egin nahi du. Euskal gizarteak bakea eta elkarbizitza nahi ditu. Eta nekez egingo du aurrera. Nekez lortuko ditu bakea eta elkarbizitza hemen eta orain sufrimendua eta biktima berriak eragiten ari den salbuespen espetxe politika horrek indarrean dirauen artean. Hamarkadak pasa ditugu entzunez, legea betetzeko dagoela. Legea bete beharra dagoela. Ba, bete dezatela legea. Bete dezatela beren legea. Aska ditzatela behingoz, larriki gaixorik diren presoak. Ezaba dezatela behingoz, salbuespen neurri oro. Utz diezaietela presoei askatasunerazko bidea urratzen inolako oztopo eta trabarik gabe. Gatazka honen biktima guztiak aitortu eta erreparatzeko garaia da. Ez, sufrimendu eta biktima berriak eragitekoa. Espetxeak usteko garaia da. Ez, haiek beteta mantendu edota betetzen segitzekoa. Oraingoan bai, behar dugulako Antxon azkena izatea. Bukatzeko, gaurkoa dolu eguna da ezkera bertzalearentzat. Baina gaur, herri honetako bakea eta elkarbizitzarekiko gure konpromisoa atzo baino tinkoagoa da. Ez dugu etxiko herri honen bakea eta askatasuna lortu arte.